Kaixo artistak, dena prest dago, bigarren mailako lekuetan eta lehenengo mailakoetan, azak eta azaloreak landatzeko. Azak eta azaloreak prest ditugu hor jartzeko. Zer daukagu hemen ikusten duzue? Zer da? Bai, ez da, baina zer dauka inguruetan? Zeo zer dauka kendu behar duguna? Belar txarrak, ziko zarete kentzen zer daukagu hemen gero jartzeko? Azak eta azaloreak. Guazen belar txarrak kentzen, poliki poliki. Oso ondo joan kentzen. Eta karretian utziko ditugu, oraintxe goaz. Eta kontu handiarekin ni hasiko naiz. Hau mugitzen, beitu, mugitzen eta mugitzen. Poliki poliki. Hala, eta zer da hau beltza dena? Nork esango du zer den? Ez asmatu zer da? Hau da, janaria usteltzen denean, sortzen dugun, zer? Eta beitu, zer dago? Mugitzen da, orain sartuko da, eta lagunduko diogu. Poliki, poliki. Joan mugitzen, eta orain, azak eta azaloreak landatuko ditugu. Baina azak eta azaloreak landatzeko kalkulatu behar ditugu. 14 jarri behar ditugu, 7 eta 7. Nola egingo dugu, zenbat hilara jarriko ditugu? Orduan proposatzen duzue 7 hilara egitea? 1, 2, 5, 6 eta 7. Alagian 14 jarri beharrean ikusiko dugu. Kalkulatu dugu 8 eta 8 jarriko ditugula. Beraz, bakoitzak baten bat hartuko du eta landatuko ditugu. 2 hilara eginda, 16 eta 16, hau da, 8 eta 8. Osondo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 ez, multiplikatu duna. 8, 7, 8, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, eta 15, eta 15, eta 16. Orduan, alde honetan, bederatzi aza eta baste aldean bederatzi azalore. Zenbat da bederatzi gehi bederatzi? 18 eta gu zenbat gara gelan? 19, orduan bat faltako da, ezta? Hemen jarriko dugu. Hasi jartzen, 1, 2 eta 3. Beitu, zein ondo egin duten. Horrela hasiko dira? Ze falta zaie? Ura! Beraz, guazen ura hartzera. Bueno, prest daude ja? Venga, hurrengo egunean gehiago. Eta horrela, geratu da. Zelan daude gure azak eta azaloreak? Zeo zer ikusten duzue kendu behar duguna? Hasiko gara, belartxarrak kentzen adibidez hemen bat dago. Norbaitek azalduko digu, zergatik kendu behar ditugun belartxarrak? Zer egiten dute belartxarrek? Gure barazkiei zer kentzen die? Sustraiak, oxigenoa, mantenugaiak, horregaitik kendu behar dira. Begiratu zer dugun hor, baten batek esango du? Zergatik uste duzue berdea dela? Zein koloretakoak dira barazkiak? Eta matxinsaltoa berdez badago zer lortzen du? Kamuflatzea, izkutatzea, oso ondo. Nik ere, belartxar baten bat kentzen du. Erakutsi eskuak. Beitu. Eta nork daki zer egingo dugun belartxar hauekin? Eta belartxarrak kenduta. Gure lekua, gure bankala eginda, oso ondo. Begiratu zer daukagun hemen, desberdintzen dituzue azak eta azaloreak, nire ustez ja desberdintzen dira. Oso ondo, belartxarrak kentzea, venga, bai. Guazen, belartxarrak kentzera, adibidez, hau, horiek. Eta egingo dugu multzo handi bat, aurrera! Begiratu zein ondo kendu dituzten belartxar gehienak. Ematen du ezetz, ezta? Beitu. Zenbat belartxar kendu dituzten. Eta orain txandaka ureztatuko ditugu. Begiratu zein ondo ureztatzen ari diren. Honek ere bai. Begiratu. Eta agian beste bat emango dugu. Eta begiratu zein ondo daude. Bitxikeria bat kontatu nahi dizuet. Begiratu hostoak nola dauden. Zeo zer daukate hostoek? Ura, baten batek sira edo txubaskeroa jarrita dauka? Zuek jakitea hosto hauek ere, gure txubaskeroak bezala, iragazgaitzak direla. Impermeableak, ezta? Orduan, horregaitik hainbeste ureztatu behar ditugu, baina izue, zer egin behar dugu orain? Belartxarrak kendu, aurrera artistak, beharrezkoa delako. Artistak? Zeintzuk izango dira azak eta zeintzuk azaloreak? Nork daki? Horiek azak eta hauek azaloreak izan daiteke?
Horregaitik batzuk dira hain txikitsuak, oso ondo. Eta orain, poliki gustatzen hasiko dira, aurrera. Oso ondo, oso ondo, oso ondo, oso ondo, oso ondo, bota, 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 primera, ala, oso ondo, jarraitu, bota, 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 lori, oso ondo. Kaixo artistak, nola ikusten duzu belekua? Zelan dago? Ondo hasi dira? Gauzatxo bat. Nabaritzen duzu desberdintasuna asa eta azaloren artean? Nik uste dut ja nabaritzen dela, baietz. Beitu, hori da, ezta? Eta zer egin behar dugu orain? Zer egin behar dugu? Oso ondo, venga, aurrera! Esaten dute belartza asko daudela, ea nola kentzen ditugun, eta hau ematen du gizajoa dagoela, baina itxaron dugu. Agian aterako da, lasai. Joan belartzarrak kentzen, eta horrela geratu da. Urri osoan eta iraieko atal batean, beitu zenbat hasi diren. Hurrengoan zer gertatuko da. Bukatzeko hemen daukagu gure Maroñoko urtegia, oso ondo ura behar dutelako, ezta? Ai.